Esango nuke, aika ona tartzea izan zela nolabait esateko zedarri bat edo hito bat, jendea oso motibatua zegoen. Ni gogoratzen dut kriston gogoekin eta kriston ilusioa ikasteagatik. Adin desberdinetako jendea, eta karo, metodologia aktibo horiekin, zen gozada hutsa. Hor nori makilekin, eman honi, ez dakiz zerta bakizer. Hori, eta gaina, Iruñan egonda ere bai, nolabait ere, etortzeko gogoa ere, bagenukan ez, berez, hemengoak izan da, baina hori ere bazen parte bat, ez, ikastea, euskara ikastea. Giroa polita zen, oso polita. Bai, oso garai berezia, motibagarria, militantea ere. Nire oroitzepen nagusiena bada hotza. Pentsa, gu egoten ginen Elizako bankutan eserita. Ez genukan baldintza onak bat ere, ez? Normalean, udalek utzitako halako gelda galdu batean biltzen ginen, eta berogailurik gabe, genuen halako egurrezko estufa txiki bat, eta horrekin berotzen genuen, baina gelda handiak ziren, sarritan, eta ez ziren horren bezalako berotzen. Horren, hasierako horitzapena hori da, ez? Baldintzak askarrak benetan, bai? Eta polita zen ere, zenetako ilusio horrekin jende desente faten zen, eta gu baginen, Iriberrin adibidez, 2 nivel ezberdinak. Erronka handia izan zen, baina egia esan, indarrez hasi ginela. Lehenengo urteak, karo, pixkat martxa hartzea izan zela, baina denborarekin ja, Aezko Arroibar eta Urizartean, 4-5 talde sortu genituen. Gaur egungo egoera nik dakian ez, oso egoera potentea da, bai? Bailara guztietan daude taldeak. Nire euskera ez da zuzena, batzuetan akatsak egiten ari naiz, baina ahal dut hitz egin. Jendearen arteko hizkuntza harremana ere bai sortzen da, ohiturak. Ze hor momentu batean elkartzen gara jende desberdin asko, eta herrian adibidez, ni igual lebarekin ez dut hitz egiten, ez da harreman handirik, adinagatik, interesengatik, ez dakit zerengatik, baina ja urtero, garai horretan, konpromiso, elkar ikusten dugula, parte hartzen dugu hainbat ekintzetan eta ja harremana sendotzen ari da hizkuntza euskaran. Egia da gazteen artean komunikazio hori ere askotan ematen dela. Batzutan, momentu batzutan euskara hutsean, beste batzutan euskainol horretan edo ez dakit nola esan, ez? Hitz batzutan hori ere bai ikusten ari gara belaunaldi berri hauetan. Hitz egiten dugu euskeraz, kalean, eskolan, horrela, etxean baita. Espero dugu ere mantentzea, ez? Eta, batez ere bada importantea gazteak inguratu direlako berreskurapen horretara.